hauetan, urrengo diapositiban daukazute, ba, erantzun posible bat. Erantzun posible bat ba, masa. E, batek flotatzeko ze balditza bete behar du. Ba, agian batek pentsatu dezake, uf, masa txiki jaizatia. Masa txikiago ego balin badauka flotatu egingo du. Bueno, ba, zuek badakizute hori ez da horrela. Zuek badakizute flotazioa dela elkarrekin bat. Guk daukagu objeto bat, likido batean, eta objeto eta likido narteko elkarrekin daukagu. Osa, guk lehen erakutsi dizudan bezala, guk daukagu likido bat, eta objeto bat, eta bien elkarrekin gara, aztertzen. Guk bi objetoen elkarrekin gara, aztertzen. Elkarre, elkarre, elkarrekin elkarre, honetan flotatu egiten du. Baina beste objektu honekin, kaso honetan elkarrekin za, izango da ondoratu egiten dela. Eta objektu hau ondoratu egiten da. Bale? Horan, batzuk flotatu egiten dute, eta ondoratu. Ikasleen ikuspegia mugatu da. Hor, aurre ezagutzen didaktikako bideoa, esan izuen, ikasleen ikuspegia da mugatua. Ikasle bakarrikan e, fijatzen dira objetuan objetuan fijatzen dira, eta hau ez da ondoratzen. Beste objetu hau, ez, hau ondoratu egiten da, alderantziz, hau ondoratu egiten da, masa gehiago dauka. Hau e, ez da ondoratzen, masa gutxiago dauka, hori da ikasleen ikuspegia. Guk egin behar duguna da ikasleen ikuspegia aldatu. Ba ikasleek zientzia ikasteko, eta gian zuek ere, ba, ikuspegi hori dauka zuten momentu batzuetan. Eguzkiaren mugimendua, kau, klabez da eguzkia, klabea da eguzki sistema hemen sistema da, ura eta objektu hau guztia, biak. Hemen sisteman dauzkagu, biak. Biak dauzkagu sistema honetan. Bera, sisteman flotazio aztertzeko, ikusi behar dugu, badaukagula objektu bat, eta badaukagula ura, adibidez. E, arkimedesek esan zigun, dentsitatea, eta dentsitateak eragiten du. Eta dentsitatea daukazute hor e, diapositiban, ba, bigarren puntu bezala, bigarren erantzun bezala. E, dentsitatea txikiagoa duen, dentsitate txikiagoa duen materialez egine egotea dibide, segurra, edo poliespan, plastiko enbala jesko txuri horiek, horiek eragiten dute, horiek eragiten dute, e, poliespanak eragiten du, e, flotatzia. Bueno, objektu batzuk, kasu horretan pilota arroxa hau, flotatu egiten du, dentsitate txikiagoa. Ura baino dentsitate handiagoa eta horrela egin gendu lenguaztian hastian bat. Ba, ura baino dentsoagoa direnak, dentsoagoak ondoratu, dentsitate txikiagoak flotatu egiten dutela. Konforme? Eta gero badago beste puntu bat hemen, eta gian beste deta detalle batzuk garrantzitsuago gizon daitezke. Eta askotan e, izaten da, askotan komplikatu izaten da aztertzea fenomenoa, flotazioarena. Eta guazen flotazioa aztertzera, zeren flotazioa da gai bat lehen eskuntzan landu egiten dena, eta da gai bat garrantzitsua, flotazioarena. Eta esan dizuet, flotazioa da elkarrekin bat. Elkarrekin bat, objektu bat, eta beste objektu baten artean. Eta sisteman biak dauzkagu. Eta flotatu egiten du. Ala ez, segun eta zer jartzen dugun hemen, flotatu dezake ala ez. Flotazioan, guk aztertu behar duguna da, ba, objektuak, kanika arroxa kasuanetan, objektuak flotatzen duen ala ez. Eta flotatzeko ala ez ikusi behar dugu ze indarrek eragiten duten eta kasu honetan indarrak aztertzerakoan ikasleak, lehen hezkuntzako ikasleak eta guk ongi ulertuko dugu indar bat pixua dela. Pixua da lurrak objektuari eragiten diona. Objektua kasu honetan bolita hori izan beharrean jarriko dugu untzia dela. Untzia. Eta hemen daukagu untzi bat. Barko bat, untzi bat daukagu, Eta galdera da, untziak zergatikan flotatu egiten dute. ulertzen dugu badagoela indar bat, pixua, F indar bat dago, lurrak untziari egiten diona. Bale, guk. Baina ze gertan zei untziari? Untzia ez dijoa lurraren zentroaren gana. Ze lurraren zentroaren lurrera joango litzateke indar hori bakarik gongo balitz. Eta klaro, badago beste indar bat, ez dana oso intuitiboa eta percepzioa den kontrako indar bat. Eta, klaro, ikaslek esaten dute, guk balin badauka unzi bat, objeto bat, klaro, pixua badauka. Baina, nola dauka indar bat goraka beste indar bat, guk indar bakarreko pixua. Bueno, ba, uretan, uretan balin badago objeto bat, eta objeto hori uretan ondoratzen hasten balin bada, beste indar bat dago, eta beste indarra da, likido honek objektuari egiten diona. Eta likido honek urak kaso honetan untziari egiten diona indarra da bultzada. Eta da beste indar bat. Eta bultzada da indar bat likidoak urak likidoak untziari egiten diona. Bultzada hondiego balin bada flotatu egingo du bultzada txikiago balin bada, ondoratu, esan ere, Pixua beraka, pixua beraka. Pixua oso ondila balin bada, eta bultzada oso txikila balin bada, konklusioa, ondoratu egingo da. Aldiz, pixua oso txikila balin bada, eta bultzada, ondiago balin bada, objetua, objetuak flotatu egingo du. Eta hori da klabe bat. Arkimedesek ba, landu zuen klabe bat, eta hori da Arkimedesen prinsipioa. Baina, Arkimedesen prinzipioak esaten digu, guk hau kalkulatu nahi balin badegu, guk hau kalkulatu, bultzada kalkulatu nahi balin badegu, ikusi behar dugu, eta fijatu behar geha, ondoratutako volumenean. Horan, fijatu behar geha, volumen horretan, ondoratutako volumena, ubekin jarriko dizut volumena. Euskeraz bekin idazten da, baina ubekin jarriko dizut volumena. E? Jarriko dizuet, e, e, inglesesko termin, terminologia erabiliz e, liburuak erabiltzen direlako kaso askotan, bueno, zuek eh, lehen eskontzeko ikaslekin B jarri dezakezute. Problemari gabe. Ordan Arkimedesen printzipioak esaten digu, bultzada kalkulatzeko bultzada kalkulatzeko bultzada bekin jarriko dugu, volumen hauekin bultzada kalkulatzeko ikusi behar dugu. Ze volumen dagoen urrazpian. Ze volumen dagoen urrazpian. Volumen hau, imaginatzen badugu uraren adela, bolumen honi dagokion pixua, bolumen honi dagokion pixua, izango da bultzada. Hau da, bultzada da ondoratutako urari dagokion pixua. Beti da uraren pixua, ondoratuta dagoena. Eta objektuaren pixua, izango ditzateke, objektua, bere materialarekin kaso batzuetan objeto batzun dentsitatea hondilla da, pisua hondilla da eta hundiagoa da berak egiten duen indarra. Eta bolumen berdina duenak izango du. bolumen berdina, bolumen berdina, baina baina kaso honetan berdin zaigu dentsitatea. Dentsitatea hondia txikia izan importa zaiguna da volumena. Beti da volumena urarena. Horan, bultzada normalean volumena berdina balin bada, beti berdina da gertatzen da batzutan pisua txikiagoa dela eta beste batzutan pisua handiagoa dela. Baina beti, beti, bultzada kalkulatzerakoan beti bultzada da urarena, beti berdina. Bolumena berdina balin bada, bultzada berdina da. Bolumena aldatzen bada, bultzada aldatuko da. Baina, objektua metalikoa izan, edo objektua airezkoa izan, edo objektua beste likido bat izatea, izango du bere densitatea eta aldatuko dana izango da pisua. pisua aldatu egiten da, objektu aldatzerakoan, aldiz, volumena berdina barin bada, bultzada berdina izaten da. Eta ikusi behar dugu, bultzada eta pixuarekin ze gertatzen da.